Kaixo Peña. 2018ko askapenako Libanorako brigada gara eta momentu honetan Xatilako errefuxiatu kanpamentuan gaude. Apur bat azaltzeko zer den Xatilako errefuxiatu kanpamendua atzera jo beharko gara, 1948an Nakba gertatu zenetik, hau da, Israelgo armadak, palestinarrak euren lurraldetatik bota zituenetik, jakingo duzuen bezala, hainbat palestinar, inguruko arabiar herrialdeetan errefuxiatu ziren. Tartean, milaka eta milaka, Libanon bertan. Ordundik, 12 errefuxiatu kanpamendu daude Libanon, eta agian, jente askori, osuetako askori, bururatoriko zaizue Xatila, Sabra eta Xatilako gertakarien arira, 1982an. Ez dakizu nontzako, urte hartan, Libanoko Gerra Zibilaren testuinguruan, kristau maroniten miliziak, Israelgo armadaren laguntza handiz, auzo honetara sartu ziren eta sekulasko sarraskia egin zuten, 30 orduz hemen armekin sartu ostean eta 3500 pertsona inguru hil ostean. Gaur egun ere, 70 urte beranduago, Xatilako kanpamenduak bere horretan jarraitzen du, palestinarrak berdin-berdin daude zapalduta, ez zaien naziotasuniko onartzen, ez da onartuko ere, dirudienez. Bertako bizi baldintzak oso gogorrak dira, ez daukate urregangarririk, argindarra ere 6 orduz daukate egunean zehar, zikinkeria, asistentzia falta, osasungintzan, hezkuntzarako ere mugatua daukate beraien sarrera, eta lan egiteko ere eskubiderik ez dute, soilik sindikatzea edo beste langileekin batera lan egitea baimentzen ez dieten lan horietan. Orduan, hori da besteen artean gu hemen egotearen helburua, egoera hauek salatzea, egoera hauek ezagutzea, palestinar errefuxiatuen egoera ezagutzea, eta ezagutaraztea Euskal Herrian ere, eta baita ere Euskal Herriaren errealitatea Libanon eta Libanoko palestinarrekin konpartitzea. Beraz, horretan jarraituko dugu eta jarraituko dugu kroniken bitartez gehiago ematen. Palestina eskatu.